Basan behin, Lauroba izeneko musika talde bat. Urteak eta urteak alkarrega zemon ostean, norbere bidetik joatea erabaki zuen. Baina hori baino lehen, kontzertu eder polit bat emotea erabaki zuten. Noiz, martxoaren iruan, gabeko 8etan. Eta non, Donostiko Doka Tabernan. Joan zaitezte. Aukera paregabia izango duzue musika talde zoragarri hau azkenengo aldiz ikusteko. Musu handi bat, Lauroba.